Bueno, hemen gaur gaude, bai sindikatuok, LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT, merkataria elkarteak Bizkai dendak eta dendartean, eta kontsumitzaile elkarteak ere. Argi esan nahi dugulako, hiri honek, Euskal Herriko beste herri eta hiri guztiek bezala, igande eta jaiegunen irekitzeari aurka egingo diotela. Guzti hau dator, bere garaian Bilboko udalak erabaki zuen, Rajoyen legediari oratuz, erabaki zuen nahi zuela zonalde turistiko deklaratzea, bai Alde Zaharra, Indautxu, Abando eta Deustuko zonaldeak. Eusko Jaurlaritzak zonalde, Bilboko udalaren eskari hau onartuz, erabaki du 8/2014 errege dekretu legearen bitartez onarpen hori egitea, eta beraz zonalde turistiko hauek deklaratuz irekiera libre aukiko zuten 2015ko uztailaren batetik abuztuak 31 arte. Guk hau beti salatu izan dugu, eta uste dugu alde batetik langileon eskubideen kaltetan izango dela, bestetik merkatari txikiak erabat kaltetuko dituela, kontuan izan da merkatalgune handiak batez ere Indautxu eta Abandoko erdigunetan zentraturik daudela, eta gainera ikusten dugu ekarriko duela erabateko enplegu galera eta komertzio txikien itxiera. Beraz, pizkat plataforma bat sortu dugu merkatari, sindikatu eta kontsumitzaileok oneri aurre egin, eta eskatzen diogu bestalde Eusko Jaurlaritzari Madrilgo gobernuari planto egin dezaion eta regulatu dezan hemen irekierak zero izan daitezen. Kasu honetan bebai garrantzitsua da jendea jakintzea hau merkatarien posizioa da bebai. Guk merkatarien ez dakigu zergaitik horrelako legeak egiten adire, eta esan nahi dugu hau zonas turistikaz ditzen dena ez da ona merkatarientzat, ez da ona jendearentzat, eta noski ez da ona bebai langileentzat. Horregaitik jakin nahi dugu zergaitik Bilbon, zergaitik bebai Eusko Jaurlaritza eta zergatik bebai Madrilen nahi dute horrelako lege bat egitea hemen, suposatzen dugu besteentzat izango da. Besteren helburuak izango dira, eta horregatik bebai guk hemen merkatariak gabile ekintza honetan.